Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongitorriak gaurko saiora. Gaur, Maider Gabilondo, Nafarroako UNICEFeko koordinatzailearekin hitz egingo dugu. Horretaz gain, Irantzu del Valle aktore eta modeloarekin ere izango gara. Eta bukatzeko, ELAko kide den Andoni Larralderekin izango gara. Orain, has gaitezen. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Albiste nagusia, Mendillorriko gazteen erantzun eredugarria da, arratsalde batean 500 PCR test egin eta gero. Horretaz gain, eta gai aldatuz, Azalonek Nafarroak babesgabeko ikasleak eskola desberdinetan kokatuko dituela azpimarratzen du. Bestalde, Ogasunak errenta aitorpenak hilaren 28an kobratuko dituela jakinarazten du Notiziasek. Baita foru gobernuak alternatibak bilatu nahi dituela Agoizko Gamesako instalazioentzat ere. Gaia aldatuz, Milagron, Aragoi ibaian bainatzen ari zen neska gazte bat itota hil dela aipatzen du. Horretaz gain, Navarra Sumak Iruñeko talde komunitarioen aldetik kolpe judiziala jaso duela nabarmentzen du Azalonek. Eta bukatzeko, Osasunak orain partiduak publiko gabe konpentsatzea erabaki duela jasotzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak azpimarratzen duenez, Osasun arduradunek Nafarroan birusa geldiarazteko bilera sozialak eta familiarrak saihestea eskatzen du. Argazkian aldiz, Mendillorrin 2000 gazteei PCR-ak egiten hasi direla erakusten du. Bestalde, Nafarroan, iaz, PFZ-gatik 98 milioi gehiago sartu zirela jakinarazten du egunkari honek. Eta gaia aldatuz, Milagron, Aragoi ibaian, 18 urteko neska bat itota hil dela jasotzen du. Horretaz gain, enpresaburu nafarrek suspertu ahal izateko Europako fondoetan konfiantza dutela nabarmentzen du. Eta azkenik, kiroletan munduko txapeldunak Lekunberriko klasikoa irabazi duela aipatzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, berterren kudeatzaileentzat neurriekin eta fidantzarik gabeko askatasuna erabaki dute. Gai aldatuz, begirada orain Bilbon dagoela aipatzen du. Ego Euskal Herrian beste 204 positibo erregistratu ondoren. Gainera, analisi bat iragartzen du Azalonek, maiatzaren 20ko 2 itunei eta konfiantzako gordailu bati buruzkoa. Bukatzeko, mugaz gaindiko errealitatea arazo politikoa izan dadin eskatu dutela azpimarratzen du gaurko garak. Berria ikustera pasa gaitezen. Titularrak Zaldibarko zabortegiko arduradunei zuhurtzia gabekeriazko giza hilketa egotzi diotela dio. Argazkian aldiz, Siemens Gamesaren eta Tubacexen ondotik orain ITP Aero ere zalantzan dagoela nabarmentzen du. Gai aldatuz, Espainiako Auzitegi Gorenak ez duela ezkio eta itsaso bereizteko prozesua onartu ere jasotzen du Azalonek. Baita Ukrainiako gobernuak eta Donbasko matxinoek su eten bat hitzartu dutela ere. Bestalde, gazteak COVID-19aren agerraldiengatik jopuntuan daudela aipatzen du. Kirolari dagokionez, David Zurutuza futbolari ohia elkarrizketatzen du gaurko berriak. Eta amaitzeko, Bretainian galdeketa ahobetezko eskaria dela azpimarratzen du. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia, auzitegiak auzoetako prebentzio zerbitzu komunitarioko taldeei arrazoia eman diela da. Gainera, Mikel Irujoren deklarazioak ere nabarmentzen ditu. Esanez, Europako laguntzen banaketan Nafarroaren parte hartze aktiboa exigitu behar diogula Madrili. Eta bukatzeko, arrotuk, sexu eta genero aniztasunaren errealitatea iruindarrengana hurbiltzeko jarduerak proposatu dituela ere jakinarazten du komunikabide honek. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Zizurren Uda Kulturaleko programazioaren barne gaur arratsaldeko 7:30 Txutxin Ibainezen kontzertua egonen da Aldezarreko pilotalekuan, rantxera eta musika mexikarrarekin. Hurrengo ostiralerako ere 7:30 Emakumearen plazan Alfredo eta Iker Piedrafitak kontzertua eskainiko dute.
Barrikadako gitarra jolea semearekin arituko da. Atarrabian bestalde, eremuen diagnostikoa eta ekintza plana kontsultatzeko eskuragarri jarri dituzte udal webgunean. Berdeguneetan eta zuhaitzetan egiten diren ekintzak hauetan oinarritzen baitira. Horretaz gain, eta bukatzeko, udako jardueren barne igande honetan La Tribu filma ikusteko aukera egongo da udaletxe plazako karpan gaueko 10:00. Pelikula ez da 7 urtez berakoentzat gomendatzen eta udaletik kultura gune segurua izango dela ziurtatu dute. Karpara sartzeko gela egongo baita eta maskara jantzita eraman beharko baita. Programazio honekin jarraituz hurrengo jarduera abuztuaren 9 izango da eta Mientras dure la guerra filma ikusteko aukera egongo da. Ikusitzagun orain gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, giro egonkorra izango dugu. Goizean, hodei batzuk agertzen joango dira, batez ere kantauri isurialdera, baina arratsaldean berriz ere gutxitzera egingo dute. Era horretan, arratsaldean giro eguzkitsua izango dugu ia denean, bero-hodei batzuk agertu arren. Temperatura maksimoak pixka bat jaitsiko dira, eta 22 eta 25 gradu arteko balioak neurtuko dira, altuagoak Ebro ibarrean. Iparraldeko haizea ibiliko da eta Nafarroa hegoaldean ziertzoa bizi ibiliko da. Bihar larunbatean zerua garbiago egongo da eta giro eguzkitsua izango dugu edonon. Hala ere, kostaldean litekeena da egunaren hasieran lanbroa eta hodei batzuk agertzea. Haizeak indarra galduko du. Arratsaldean ipar ekialdekoa nagusituz eta ziertzoa ere ahulago ibiliko da. Temperaturak gora egingo du eta udako itxura berreskuratuko dute. Bukatzeko, igandean ildo beretik jarraituko dugu eta eguraldia egonkorra eta lasaia izango da. Fronte ahul bat hurbilduko zaigu eta ondorioz ipar isurialdean hodei gehiago ager daitezke, baina ez dugu euririk espero. Hegoaldean zerua hodei gutxirekin edo oskarbi ikusiko dugu. Iparraldeko haize ahula ibiliko da eta temperatura maksimoak 30 gradu azpitik geratuko dira. Nafarroa erdialde eta hegoaldean izan ezik. Zonalde horietan temperatura gehiago igoko da. Goazen orain gaurko eguneko efemeridekin. 1783ko uztailaren 24ean Simon Bolivar Hego Amerikako askatzailea jaio zen Caracas'en. Gainera, gaurko egunez ere, baina 1887 urtean Amelia Earhart estatubatuar abiadore eta abenturazalea eta Atlantikoa zeharkatu zuen lehen emakumea jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez 1917an Mata-Hari tribunal militar baten aurrean agertu behar izan zuen eta heriotza zigorra ezarri zioten. Kaixo, Maider, zer modu zaude? Kaixo, zer moduz, ongi. Ongi baita ere. UNICEFen zertan ibili zarete azken boladan, zer duela gutxi atera duzue urteko memoria, ez? Bai, atzo aurkeztu genuen mundu osoan zehar, 2019 urtean izan genituen lorpenak, eta horren inguruan txosten bat atera dugu datu aipagarrienekin eta baita beti egiten dugun bezala urtero kontu guztiak argitaratzeko. Eta balorazio orokorra zein izango litzateke 2019 urtekoa? Posi gaude, lorpen handiak izan ditugulako, 150 herrialde gehiagotan egin dugun kooperazio lanak lorpen handiak izan ditu. Baina, bidean ere gauza batzuk, bidean gelditu dugu, ezin izan dugu nahi genuen guztia lortu, baina posi gaude 2019ko emaitzekin. Eta bidean gelditu zaizkizuen kontu horiek, zer dela eta edo izan da? Neurri handian, finantzaketa faltagatik, ez? Daude proiektu batzuk ezin izan direna martxan jarri, finantzamentu faltagatik,
Eta beste alde batetik, 2019 urtea zerbaitegatik aipagarria izan da larrialdiagatik, gatazka egoeran zeuden herrialdeen kopurua inoiz baino handiagoa izan da, eta hor erronka handiak izan ditugu, aurren nik eta behin bizitza babesteko, eta hortik aurrera beste eskubide batzuk bermatu ahal izateko, hezkuntza eskubidea edo osasunerako eskubidea bermatzeko lan handia egin behar izan dugu. Ur edangarria banatzetik, hain basikoa den ur edangarria banatzetik, janaria banatzera edo txertoak edo sendagaiak banatzen aritu behar izan gara, eta bertan bera gelditu dira beste programa asko, aurre hezkuntzako programa, estimulazio programa, Urte komplikatua izan da, ez? 2019 orokorrean. Zaila izan da, hor baduzkagu, gehienogatik ezagututa Siriak bizi duen egoera hainbat urtetan zehar, Yemenek bizi duen egoera, eta egia esan oso komplikatuak izan dira, eta beste alde batetik egon dira baita hondamendi naturalak baita, ez? Soia uholdeak izan ditugu, Mozambiken egoera, milaka pertsona etxetik kanpo gelditu dira, eta kanpoko laguntza beharrean. Orduan, hurrengo urtera begira zeintzuk dira erronka edo helburu nagusiak? 2020an erronka handiena daukaguna, denok imaginatuko bezala COVID-19 larrialdia da, ez? COVID-19 izurritea, eta baita izurrite honi aurre egiteko hartu diren neurrien ondorioz eragiten ari den krisialdi ekonomikoa, ez? Herrialde askotan atzerriko laguntzan zain daudenak janaria lortzeko eta sendagaia lortzeko, txertoak lortzeko, arazo handiak izaten ari dira 2020 urtean, eta 2021 ere espero dugu gauzak asko ez direla hobetuko, beraz prestatu behar gara hortarako. Eta atzo komentatzen zidan lankide bate Libanon lanean ari den lankideak esaten zuen. Libanok janaria ere, gehiagoak kanpotik atzerritik ekartzen du, eta komerzioan dauden arazoekin janarien presioa asko igo da, eta familia asko ezin dute elikagaiak lortu edo sendagaiak lortu merkatuan, merkatuak izan duen presioan igoeran ondorioz, eta hor batzuk, komentatzen zigun, sendagailua ere geldituko dira, beste batzuk traktori gabe, eta beste batzuk eskolara joan ezin da, ez? Gurasoek ez daukatelako dirurik eskolako tasak ordaintzeko. Orduan 2019 komplikatua izan da, eta dirudienez okerragoa izango da? Bai, okerragoa izango da, bideratu behar izan ditugu COVID-aren izurriteari aurre egiteko, medio bilo bat, ez? Bai pertsonak eta bai alde batetik epilak eta bidali behar ditugu herrialdeakotara, testak egiteko eta horrek suposatzen du diru gutxiago daukagula beste programa batzuk martxan ez? Eta krisialdi ekonomikoa herrialde aberatsetan izaten ari den eraginetako bat izan daiteke diru emariak edo diru laguntzak murriztea garapen bidean dauden herrialdeetarako, ez? Eta gobernuzkanpoko erakundeen laguntzarako. Dena den, zerbait ezakit aurrera pausoren bat aipatu ahalko zenuke? 2019an emandakoa edo lorpenen bat zerbait? Bai, norti. Badaude, lorpen oso garrantzitsuak izan dira. Adibidez ikusten dudanean datua
4,1 milioi haur desnutrizioak eragindako heriotzatik libratu ahal izan ditugula, o 4,1 milioi aurrei laguntza eman diogula desnutriziotik sendatzeko, hori benetan garrantzitsua da, ez? Hori 4,1 milioi haur direlako, baina haur bakar bat ere lortu badugu heriotzatik libratzea, guretzat oso datu garrantzitsua da. Beste alde batetik, eta baita atzo komentatzen nuen lagun batekin, lankide batekin, 39 milioi haur eta familiak edateko ura izan dute 2019an UNICEFen laguntzari esker. Eta komentatzen ziren Nigerreko lankide batek, Nigerren programa handi bat bultzatzen ari gara hemendik, eta bera komentatzen zigun. 2019an lortu dugunez urriturriak eraikitzea komunitate askotan, komunitate horiek orain gai dira COVID-19aren aurka besturik egoteko, eskua garbitzeko aukera daukate komunitatetan, ez? Orain arte nola ura batzera erreketara joan behar ziren, edo beste ondoko komunitate batera, ekartzen zuten ur kantitatea txikia zen etxerako, eta orduan eskuak asko ez zituzten garbitzen urik ez gastatzeko. Orain, ura aukeran daukate komunitatetan, eta errazagoa da jendea animatzea eskua garbitzera behar den aldi guztietan, ez? Eta horrekin, COVID-aren kontagioa saihestu, ez? Beraz, 2019ko lorpen batzuk eragin positiboa izango dute 2020an aurrean daukagun erronkari aurre egiteko. Orduan, naiz eta helburu guztiak ez lortu ez, azken finean arlo asko dira, bai egon direla lorpenak eta hori ere garrantzitsua da azpimarratzea. Bai, hori, 14.000 mutikotan eskato, armak utzi dituzte eta hor soldatu izatetik bergizarteratzeko programa batzutan lanean ari dira eta etorkizun berri bat eraikitzen ari dira beraientzako eta beraien komunitatentzako. Baita 17 milioi haur eskolan egon ahal izan dira eta kalitatezko hezkuntza bat jasotzen egon ahal izan dira UNICEFen laguntzari esker, eta hori guretzat arro sentitzeko moduko datuak dira, eta ikusteko merezi duela egiten ari garen lana, eta gure bazkide eta laguntzaile guztien diru emariekin eta lanarekin gauza positiboa lortzen ari garela, eta neskato eta mutiko askon bizitza aldatzen da hobetzen ari garela, eta aldi berean, beraien komunitate osoaren bizitza hobetzen ari garenean, ez? Komentatu dudan bezala, ura eskuragarri egiten ari bagara aurrentzako, komunitate osoak lorpen horren beneficiario izaten ari dira, ez? Bai, eta aipatu duzu ez, orain, datorren krisiarekin pixkat beldur zaretela finantziazioa ere ez ote den jaitsiko agian orain gehien behar den momentutan ez, eta nola ikusten duzu egoera, eta adibidez finantziazio aldetik 2019a nolakoa izan da? 2020an, hemen adibidez, mantentzen ari dira garapen lankidetzara bideratutako aurrekontuak, eta espero dugu era hortan jarraitzea aurrengo urteetan ere, baina badira administrazio batzuk esan dutena, 2020an jarraituko dugu gure laguntza, garapenerako laguntza ofizialarekin, baina 21an ez dakiku nola izango den. Jarraituko dugu hori defendatzen, ze gainera, begira, izurrita honek zerbait erakutsi badigu, gu ezin dugula izurrite hau saiestu, ez badugu osasun sistema ahulena ere, ez badugu hobetzen, bermatzen eta errekurtso nahikoa jartzen, ez gara egongo COVID-an gandik libre eta ez gara egongo COVID-aren aurrean babestuta, ez? Ez da bakarrik gauza gure osasun sistema
gogortzea edo bultzatu. Mundu osoko osasun sistemak gogortu behar ditugu, bestela ez dugu ezer egiten, ze gaur egun deno mugitzen gara herrialde, eta ez dela izurriteko hor jartu, beraz, ezin dugu orain garapen lankidetzako fondoak murriztu, ze orain inoiz baino gehiago oso garrantzitsua dira fondo horiek. Orduan, uste duzue jendeak kontzientziatuta dagoela honekin? Bueno, nik uste gizartea baiet ulertu duela eta inoiz baino konstienteago dela zein garrantzitsua den osasun sistema fuerte bat izatea eta baliabide guztiak gure esku izatea. Inoiz baino kontzientziatuago gaude zeinen garrantzitsua den txerto bat izatea eta txerto bat eskuragarri izatea. Orain arte guretzat elgorrian txertoa edo oso difteria txertoak izatea gauza oso normala zen, osasun zentrora joten ginen eta danori jartzen ziguten txertoa eta hor guztiei jartzen zieten txertoa. Herrialde askotan hori amets bat zen, ez zuten hain eskuragarri. Eta orain badugu gaixotasun bat eta ez dugu txertorik eta orain eskatuta eta denok hitz egiten dugu txertoari buruz, beraz, asmatuta dauden txertoak egin ditzagun jende guztiaren eskuragarri, ez? Eta orain pandemiaren egoera honek prioritateen nolabait ordena edo aldatu du zuen erakundearen barruan? Bueno, gure kasuan ohituta daude larrialdietan lan egiten eta izurrite askori aurre egiten, beraz, hau guretzat beste larrialdi bat eta larrialdi bezala gestionatzen dugu. Ditugu hasten beste erronka batzuk oso garrantzitsua direnak, ez? Ezin ditugu medio guztiak COVID-19 aurka borrokatzen jarri. Aurren premiak asko dira eta COVID-19 bezain besteko garrantzitsua dira. Horregatik gaude keskatuta adibidez txertoketo kanpaina batzuk herrialde batzutan hautsi oeten egin direlako eta horrelako osak, ez? Ezin dugu foko guztiak COVID-19 jarri, beste frente asko daude eta horrela ari gara lehanean uniteten, ez dugu beste guztia ahaztu. Eta atera den txosten honen emaitzek indar gehiago ematen dizuete jarraitzeko? Bai, noski. Bai, nik uste emisio, zoragarri badaukagu eta gure lana ikusten dugu horrelako txostenetan, egunero ikusten dugu, baina horrelako txostenetan ikusten dugu gure lana milioika bizitza hobetzen dituela urtero eta horrek animatu egiten gaitu lanean jarraitzeko. Eta oso garrantzitsua guretzat emaitzak ere ikustea, ze kasu askotan eskaerak ikusten ditugu eta larrialdeak, ez? Eta ikusten dugunean, larrialdia ikusi dugu ze gertatzen ari den, zein den egoera, eta ikusten dugunean ondorioa gure laguntza martxan jartzen dugunean horre dituen ondorio positiboa, noski asko animatzen gaitu. Eta horregatik beti saiatzen gara kontatzen gure bazkide eta laguntzaile guztioi lorpen hauek, ez? Bai, kontutan izateko gauzak lortzen direla, ez? Agian bestela ez dara konstiente eta etxipenean edo nolabait eror zaitezke. Bai. Bai, askotan, espazio gehiago edukitzen dugu kontatzeko zen larrialdi egoerako datuak emateko eta laguntza eskaerak bideratzeko, baina gutxitan edukitzen dugu espazioa kontatzeko zentzuk izan diren lorpenak eta beste gauza garrantzitsua eskerrak emateko gure bazkide eta laguntzaile guztiei eta horregatik oso pozik nago zurekin solasean izatearren, hemen Nafarroan baditugu 6.000 bazkide eta beraien emani esker, herrialde askotan bizitza aldatzen ari gara milaka aurrei
eta hori kontatzea ere pozgarria da guretzat. Ez dakit bukatzeko zerbait gehiago aipatu nahiko zenukeen, zerbait gelditu zaigun esateko? Bueno, nik mezu orokorra ja komentatu dana. Eskerrak eman dizkio gizarte osoari, Nafarroan ditugun bai bazkide, laguntzaile, enpresa, instituzio eta bai komunikabidei ere beraien laguntzari gabe lorpen guztiak ez zirelako izango posible. Gu oso harro sentitzen gara Nafarroan dalako bigarren herrialdea emaileek kuota handiena daukatena estatu mailan eta oso positiboa da ikustea gizartetik daukagun laguntza eta bultzada, eta baita instituzioetatik, eta guzti. Orduan, animatuko nituzke jarraitzera hildo horretan, eta ea datorren urtean ere berriro hemen izaten naizen, beste lorpenak kontatzen, eta mezu batekin. Mila esker, Maider, eta ea ala den espero dugu aiet. Hurrengora arte orduan. Vale, mila esker. Eskerrik asko. Ai, berdin. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain hemen gurekin dugu Irantzu del Valle, bera modelo eta dantzaria da. Kaixo Irantzu. Kaixo, egun zer moduz. Ongi, eta zu? Ongi hemen. Orain erakusketa bat egingo duzue Iruñan ez, eta zu agertzen zara argazki horietan. Bai, sorte hori izan dut. Inaugurazioa aurreko ostiralean izan zen, eta irailaren 17 arte egongo da erakusketa. Eta berez, deitzen da Naked Motion, ez? Bai, Naked Motion edo, mugimendua biluzik, Eta zer da proiektua, nola sortu zen? Batez ere proiektuaren izenan zentratzen bagara, bi elementu garrantzitsu ikus daitezke, ez? Alde batetik mugimenduaren mundua, argazkilariak hemen energia, indarra, abiadura, berez ikertu ditu argazkirako, eta gero beste aldetik gorputza, nolabait gorputz biluzia, gorputz puroa, ez? Hartu ditu gai hauek ikertzeko eta proiektu aurrera eramateko, ez? Nahaztu ditu bi elementu horiek, ez? Bai, nahaztu ditu eta hori ikerketa prozesuan bi gai hauek izan ditu kontuan aurrera eramateko. Eta argazkilaria Sika de la Gala da, ez? Bai. Eta nola jarri zen kontaktuan zurekin? Sika horretik ezagutzen duen beste proiektu batean elkarrekin egon ginen, Invert zuen izena, bere webgunerako behar zuen materiala, eta deitu zidan, bere webgunea sikarelipoint.com da, eta momentu hartan asko konektatu genuen, eta hortik aurrera beti artelanetan ibili gara. Eta proiektu honen berri nola eman zizun edo zer esan zizun? Bera berez, orain dela 4 urte egin zuen, eta arte eskolan zegoen. Izan zen nola bere proiektu finala, arte eskolaren proiektu finala, eta hori komentatu zidan, eta ni hasiera batean
A ber, oso interesgarria iruditu zitzaidan, baina ez nekien agian niretzat izango zen edo zeni, bueno, betidanik konplexu asko izan ditut, gorputz konplexu asko, eta biluzearen gaia ez dut oso ongi eraman. Adibidez, gogoratzen dut antzerki eskolan nengolarik, aktuazioetan beti besteak kamerienoetan aldatzen ziren elkar, eta ni beti komunean aparte, berez ez nuen gai hori oso ondo eramaten inon. Orduan, pentsatu nuen agian erronka pertsonal bat izango zela, ez? Esan nuen, agian momentu ona da beldurrau kentzeko, gainditzeko eta artearen bidez. Orduan, azkenean esan dion, benga, motibatu nintzen eta hasi ginen. Orduan, zuretzat erronka bat izan zen, eh? Bai, niretzat proiektu hau oso, nire bizitzan oso garrantzitsua izan da, ze gaur egun esan dezaket bildurra gainditu dudala, edozein lekutan aldatu naiteke, ez daukat konplexu horiek, orduan berez gainditu dut, eta proiektu hori esker izan da. Eta proiektua, argazki hauek sortzearen prozesua, nolakoa izan da? Luzea. Ni bakarrik zati batean egon naiz, ez? Hasieran bera, lehenengo ikerketa prozesua egin behar zuen. Idaia pentsatu, ikertu, dosierra egin, gero modeloak aurkitu, niri esan zidan eta beste mutiko bati, Mikel, eta gero saioak, ez? Argazki saioak. Argazki saioak ere 3 zatitan egon ziren. Hasiera batean mutikoari Mikeli egin zion saioa bakarrik, gero nirekin egon zen, arte eskolan egin genuen hau, eta gero biak batera. Gainera Mikel eta ni ez genuen ezagutzen, eta hori esperientzia polita, ez? Pertsona baten aurrean biluzik egotea eta konfiantza osoz, hori gainditzea ere polita izan zen. Gero egiten duena da, nola, 1000 argazki zeuden, beraz, selekzioa, eta selekzioaren selekzioa, eta horrela. Gero, edizioan nik uste denbora gehien egon dela, ze gainera azalaren trataera handia egin du, eta gero diseinua, dosierran jarri, eta materiala nola diseinatu espoziziorako, eta azkenekoa proiektua mugitzea, hortikan mugitzea eta bisibilizatzea eta hori. Eta argazkiak egiten ari zinetenean, nola esaten zizun ezakit zer transmititu behar zen, edo nola jarri, edo nola izan zen hori? Eske izan zen joku bat. Izan zen joku bat. Horretzen naiz, oso urduri nengoen hasieran zen, niretzat hori zen, pasatzen nintzen 0tik 100era. Niretzat hori erronka bat zen, eta gainera justo ailegatu ginen, eta nik banekien arte eskolan estudio bat zegoela behan, beko pisuan eta bakarrik egon behar ginela. Baina justo ailegatu zen eta esan zidan, eske beko estudioan ez dago fondo txuria, beraz hemen egin behar dugu. Klase batean zen, klasean zeuden, klase batean zeuden, hemen manpara antzeko bat zegoen, eta ni hor, baina jendea ikusten nuen, eta ni hor. Baina, ongi, hasieran kostatu zitzaidan, baina gero ahaztu zitzaidan, biluzik nengoena, berdin zitzaidan, eta hasi ginen jolasten, dantzatzen, mugitzen, niri gustatzen zaizkidan gauzak egiten, orduan bera ere laguntzen zidan, ideiak ematen zituen, eta bion artean konfiantza genuenez, naturalki atera zen, bai. Eta esan zizun, berak zer zen bilatzen zuena, zer transmititu edo? Batzuetan bai, bera jokatzen zuen pixka bat jatorriaren itzulera bilatzen, ez? Gorputzaren garbitasuna, edertasuna, desioa,
pixka bat idealizazioa ere, gorputzaren idealizazioa, Grezia eta Antzinako arteari begira, ez? Jainkoen mundua, pixka bat hori, beraz, batzuetan esaten zidan esaldi batzuk, eta saiatzen nintzen horretan sartzen, pertsonai horretan sartzen nintzen, eta gero zen, azkenean, pertsonaia eta ni, biak ginen, orduan bat egin genuen, eta uste dut azkenean lortu genuela. Gainera, beste egunean esposizioan galdetu nion. Badaukan nola argazki bat erabiltzen duena promozioa egiteko, eta ni hor justo kamarara begiratzen nago, eta esan nion, nola lortu zenuen ni horrela begiratzea? Ematen du, ez dakit, nagoela begiratzen, ez dakit, nola norbait desioz esaten du, nola lortu zenuen, eta esan zidan ez, eske zuri desioa lortu zenuen, ez? Zu horrela zeuden. Bai, zerbait, horrelako zerbait esan zidan. Orduan, batzutan ez nintzen enteratzen hori lortzen genuela. Hainbeste sartu zinen, ez? Bai. Bai, azkenean joku bat izan zen. Eta orain ikusten dituzunean argazkiak zer sentitzen duzu? Niretzat hori oso interesgarriak dira, baina horretaz aparte, estetikaren munduaz aparte, ikusten dut gainditu dudana, ez? Nola den posible ni egotea esposizio batean, eta jende osoa nire gorputza biluzik ikustea eta ni normal egotea, ez? Hori niretzat zen oso zaila. Beraz, geratzen naiz pixka bat horrekin, ez? Proiektu honetan ikasi dudana da, artearen bitartez beldurrak gainditu daitezkela. Eta erakusketa hau esan duzu Iruñan egongo dela irailera arte, ez? Bai. Eta non eta ze ordutegi edo izango ditu? Zentro hau, gainera berri samarra da, Klik Pamplona kontenedor kreatibo deitzen da, eta ostegun eta ostiral arratsaldetan irekitzen dute 5:00 aurrera, eta larunbatetan goizean eta arratsaldean. Eta, kalea da Jesus Guridi kalea 4. zenbakia, eta, hor Arrosadian, irailaren 17 arte egongo da, bai? Eta gainera, hori komentatzeko, gonbidatuak zaudetela, gainera egingo dugu bukaera emanaldi bat, pixka bat ospatzeko, aforoa kontrolatua, hori bai, eta inaugurazioan bezala DJ Txikop egongo da hor bere sesioa egiten, eta oso interesgarria izango da. Eta hau izango da irailean? Bukaera, bai, irailaren 17an, ze da erakusketaren bukaera. Ze egia da, erakusketa hau egon dela ere Iruñan egon zen orain dela justo bukatu zuenean, 4 edo 3 urte, orain dela 4 edo 3 urte, eta gero Bartzelonan 2 alditan, eta hau da laugarrena, baina berez ni bakarrik honetan egon naiz, beraz berezia izan da niretzat. Eta ikusten duen jendeak zer pentsatzen du? Edo orain arte, ezakit zer esan dizute, zer komentatu dizute? Niri harritu zaidana da, berez betiko lagunak edo familia, izaten duen erantzuna ea nola izango zen. Eta harritu nau, ze naturaltasun oso hartu dute gaia, eta ez dira hainbeste zentratu biluzik gauden edo jantzita, baizik eta estetikan edo beraiengan sortu duen emozioan, edo egia da, konfiantzako lagunak galdetu didate batez ere prozesuan ea nola sentitu nintzen, ez zenuen mutiko hori ezagutzen eta nola egin zenuten
Argazkiak, Batez ez? ere Biluzi. horretan, baina argazkia begiratzean, adibidez, nire aitona amonak ikusi dute, ez? Ematen duela batzutan dela tabu gaia, baina ikusten dute naturaltasunez eta artean zentratuz. Orduan uste duzu biluztasunaren aurrean ez dagoela, jendeak ongi erantzuten duela. Nik uste dut, baietz, nik uste dut geroz eta tabu gutxiago dagoela horrekin, eta gainera artearekin, dantzarekin, mugimenduarekin nahasten baduzu, nik uste dut jendea ez dakit nolabait gai hori hobeta eramaten duela, ez? Azken finean, hori artelan bat da, ez? Eta antzinako garaian oso normala zen kuadroetan biluziak ikustea edo eskulturetan. Gero egon zen denbora bat ez dela ongi ikusten, eta nik uste dut orain berriro positiboki ikusten ari dela. Eta batez ere ez bakarrik emakumearen gorputza, ez? Betidanik agian beti horretan zentratu azkeneko urteetan edo garaian emakumearen gorputzan zentratu da agian estetika, eta ezen honetan bi gorputz daude, emakumea eta gizona, eta biak berdintasunean. Orduan agian beldurrak, ez? Gehiago daude gure buruan gero realitatean baina. Nik uste dut hori, nik uste dut horrela dela gainera, aurrak garenean, ez, ikusten dugu normaltasunez. Gero azten gara gure ezakit konplexuak eta sozietatearen inguruaren ez dakit nola esan, influentziaren horretan pentsatzen, eta orduan tabu batean bihur daiteke, beldurrak hasi, baina nik uste dut hori, ikasi dudana hori da, berdindu zein beldurra, nik uste dut artearen bitartez lantzen baldin baduzu, azkenean gainditu dezakezu. Ikusleentzat ere ariketa bat, ez? Izan daiteke erakusketa honetara hurbiltzea. Nik uste dut, joaten den jendeak uste duela ohituta gaudela horretara. Hor dauden modeloak ohituta daudela hori egitera eta erraza izan dela, baina pentsatzen baduten ni berez nire beldurrik handiena zela, agian buelta bat emango zioten buruari. Errepikatuko zenuke? Bai. Horrenako beste, bai? Bai, errepikatuko nuke, bai. Ez dakit bukatzeko zerbait ipatu nahiko zenuke, nola besterik gabe jendea animatu, ez? Bai, jendea animatu esposizioa ikustera, eta, beraien pentsamendua hausnartzeko edo emozioak sentitzeko edo bakarrik ikusteko eta pasatzeko. Baina, eta batez ere, jendean nahi badu irailaren 17an joatea dela nola bukaera emanaldi bat bezala, bukaera emanaldia, eta hori musika egongo da, eta horrela. Eta, bakarrik hori, remarkatu esaldi hau, ez? Honekin ikasi dudana, hori izan dela, arteak beldurra gainditu dezakela, ez? Hori, esango nuke. Mila esker, irantzu etortzen. Eskerrik asko zuei. Eta horrengoan arte, espero dugu primeran joatea erakusketa. Mila esker. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu,
deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Kaixo, Andoni, zer moduz? Ongi, eskerrik asko. Zu, elako kidea zara, ezta? Eta justu atzo, elkarretaratze bat egin zen duten, nolabait lan istripuak salatzeko Iruñean, hala da, ez? Bai, halaxe da, badaukagu ja bolada bat, elatik, beste sindikatuekin, gehiengo sindikala osatzen dugu sindikatuekin, lanian, lan istripuak salatzeko, eta pixkat horren baitan, lehenko astean falte zen, nekazari bat edo hiltzan, eta hori salatzeko atzo konzentrazioa egin duen. Salatzeko pixkat sektore hortako, lehen sektoreko, eta landa eremuko lan baldintza txarrak, eta aldi berean interpelatzeko pixka gobernua, kasu honetan, sektoreko segurtasun neurriak kontrolatzeko. Eta baldintza horiek nola hobetu litezke, zen neurri hartu beharko ziren baldintza horiek hobetzeko? Gehien bat, kontutan hartuta, sektore horretan, lan baldintzak oso gogorrak direla, berez. Eta, hor esaten dugu ere, hitzarmena askotan ez dela betetzen, eremu batzuetan migranteak dira asko, azkenean badago lako faktore nasketa bat, formakuntza falta, azkenean lan baldintza txarrak, eta guk esaten duguna da, kontrolatu behar direla baldintza horiek, noski, aurretik enpresen ardura da, baliabideak, batez ere formakuntza, eta hitzarmenak eta errespetatzea, eta legedia errespetatzea, baino, nolabait administrazioak badu ardura hori betetzen dela egiaztatzen, eta guk uste dugu hor, beste aldera begiratzen dutela askotan. Eta uste duzue lehenengo sektorea dela kaltetuena? Zentzu honetan lan baldintzei dagokienez? Hor, aztertzen baduzu pixkatera zabalagoan, lan merkatu esaten dena, ez? Azkenan guk lortzen dugu lan ez beharren igoera, lan baldintzak kaskarrekin oroar, eta hor esan dezakegu, adibidez lan istripuetan, ez? Ikusten dugu, azken urtean lan istripuak 25.000 izan dira Nafarroan, horrek suposatzen du eguneko 20 edo egin dutela gora azken urtean, lan gaixotasunak ere, hor batzutan aztu egiten ditugu, baina hor daude, gutxiago dira, 1.500, hala ere eguneko 15 igo dira, baina, lan gaixotasunean bereziki dagoena da azpideklarazio handia, Eta, pixkat erreparatuta adibidez, hildakoei, hor 15 hildako izan ziren lehen urtean, lan istriputan, aurten 6 ditugu. Egia da, gehienak izanezkoak direla, oraindik ere pixkat lanaren genero banaketarengatik ez, baina, erdiak izaten dira traumatikoak edo esaten duguna fortuitoa direnak, iruti bat industrian ematen da, eta eguneko 15 edo azpikontratetan. Hori da gehien bat lan istripu larrien begira, dira gehien nolabait gehien azaltzen direna, baina egia da lan gaixotasunetan edo lan istripu harinagoetan sektore feminizatuak, gazteak, eta hori dira gehien sufritzen dutena gehien bat, hori bisibilizazio falta bat ere badagoela. Eta zer dela eta azken urteetan kopuruak gora egin du? Ez litzateke, suposatzen da ez, saiatu behar geroz eta gutxiago izaten? Bai, ez, eta hori da gainera entzuten dena behin eta berriz, erakunden aldetik eta hori dela helburua, eta gainera badakizu aurreko krisiaren garaian, nolabait lan istripuak bera egin zuten, baina ez politika eraginkorrak egin zirelako, baizik eta gehien bat igual arriskuko sektorea esan dezagun eraikuntza erabat esegintzalako, ez? Eta pixkat horrekin lotuta, orduan. Ze ikusten dugu krisi hartatik onara, 2008an jakingo duzunez, hartu dira hainbat neurri, ez gara orain sartuko, baina gehien bat pixkat enpresarien irabaziak eta mantentzera, hor daude reforma laborala, hor daude beste hainbat murrizketa eta neurri,
Eta horrek eraman du, nolabait, ekinean mantentzea, bai patronalak enpresa handiek, zerren kontura? Langileen osasunaren kontura, orduan amortizatzen da formakuntza, amortizatzen da prebentzio neurriak, agertzen dira bete gabetzeak, eta datu hartzen dute, 2012-tik erreformaren urtetik ona, dago tasa bat dela intzidentzia indizea. Horrek esaten du, 1000 langileko zenbat distribu izan dira. 2012-tik ona, 130 igo da tasa hori. Hau da, lotzen ditu lan istripuak lanean ari den jendearekin, tasa relatiboa da, eta 130 igo da. Orduan horrek garbi erakusten du, pixka politika horien utxe egiten. Eta honen aurrean, nork hartu beharko lituzke erabakiak edo zer egin beharko litzateke? Gobernuaren eskutan dago, ala baita ere enpresarien eskutan edo langileak ere gehiago mobilizatu beharko lirateke? Dudarik gabe, hor garbi dago, erreforma horiek patronalari eta enpresei eman dietela halako tresna handi bat, baldintzatzeko negoziazio kolektiboa, ez? Eta, azkenean, enpresaria da langileen osasuna eta segurtasuna eta bizitza bermatzeko bete beharra duena, bai? Eta, zentzu hortan, pixkat hor kokatzen gara, bai? Elatik saiatzen gara, langileak antolatzen, lan baldintzak bere zentzu zabalenean hobetzeko, ez? Baita ere noski lan segurtasuneko baldintzak. Baina, gero dago beste esparrua dela, enpresariek eta ez badute bere bete beharra betetzen, hor administrazioa da esku hartu behar duena, bai? Eta, azken urteetan ikusten dugu, garbi dago. Politika zehatz batzuk egin dira Nafarroan azken urteetan, gehien bat begiratzen pixkat kontzertazioari, elkarrizketa sozialari, ikusten baituzu azken urtetako aurrekontuak, diru publiko asko bideratu da elkarrizketa sozialean parte hartzen duten erakunde horiei, edo eragile horiei, baina horrek ez du ondorio zuzenik izan lan istripuen gutxitzean, orduan politika horiek aldatu behar dago errotik. Orduan zerbait gaizki egiten ari da, ez, hor prozesu horretan? Guk, aztu gabe pixkat nondik gatozen, urtarrien 30-an, ez da, greba orokorra genuen, hemen Hego Euskal Herrian, eta guk marko hortan pixkat Nafarroko gobernuari helarazi genizkion berriro ere, gure proposamenak zein diran, lan istripuak eta lan ezbeharrak murrizteko, bai? Eta, pixka gainetik aipatzearen hor, gehien bat, bi aipatzen ditugu, esan degunak kontrolatzeko lan baldintza horiek eta bete gabetze horiek, ez? Eta hori gehien da lan ikuskaritzaren transferentzia lortzea. Hor esan behar dugu, lan ikuskaritza oraindik estatu mailako kompetentzia dela Nafarroan, eta, Nafarroako parlamentuak bertan halako deklarazio bat onartu zuen, transferentzia hori bultzatzeko lan egingo zuela, eta oraindik ez dugu inongo mugimendurik ikusi. Transferentzia hori zertako gehien bat, lan ikuskaritzaren baliabideak handitzeko. Hor, erabiltzen dugun datua da, Europa mailan, lan ikuskari bat baldin badago 7.000 langileko, hemen Euskal Herrian ikuskari bat dago 12.000, 15.000 langileko, hau da erdia. Baliabideak handitu behar dira. Nola? Lehendabiziko pausua transferentzia da, bai? Eta bigarren elementua da, lan osasun teknikariak, hauek bai zuzenean Nafarroko langilea dira, hauek ere paremo edo ratio berdinetan daude, eta gauza bera, gutxienez, ia duplikatu egin behar da, edo bikoiztu egin behar da lan osasun institutoko plantilla, bai mediko aldetik, eta bai teknikari aldetik, eta, hortan, kasu handirik ez dute egiten egia esan, baina koronavirusaren krisi honekin ikusi da, Nafarroako lan osasun institutuko baliabideak ez direla inondik ere nahikoa. Orduan esango zenuke orain koronavirusa aipatu duzula, lan baldintzak orokorrean okertu dira, ala segurtasuna gehiago hartzen da kontutan. Zer gertatu da? Orain koronavirusaren egoera honekin pixkat egoera berezian gaude, hor egondu da alako konfinamendua egondu da alako deseskalada bat, ez?
adierazgarri bezala ez guk hor markatu duguna da, gure ustez lehen etxi behar dela langileen osasuna beste guztiaren gainen. Bai patronalak eta kasu honetan bai Nafarroako gobernuak behin baino gehiagotan hilabete hauetan kokatu dira beste aldean, hau da, lehen etxi dute nolabait, bai jarduera ekonomikoa mantentza eta beste bat, ez hor, adierazgarriak dira adibidez, ekonomiko kontseilearen adierazpenak esaten duena bera koronabirusagatik gaixorik eta esaten du bera ez dagoela ados Volkswagen gelditzearekin, ez? Eta hurrengo egunean bertan Volkswagen geratzen da pixka langileen iniziatibatik, ez? Hor ikusten da pixka bakoitzaren posizioa bai. Eta orduan, orain etorkizunera begira nolako ikuspuntua duzu? Uste duzu egoera nolabait hobetu daitekela, ala orain agian ez da momentu, ez dizuete kasu gehiegirik egingo, ez? Gauza asko ari dira gertatzen. Bai, guk egia da gobernuarekin elkarrizketak egondu direla hilabete hauetan pixkat sortu da edo ez sortuz, krisia eta lehenagotik zeuden arazoak, orain nolabait areagotu dira, ez baino hor zeuden. Baina, egin ditugu elkarrizketak, baina egia esan gure proposamenak ez dira askorik kontutan hartu. Orduan, guk jarraituko dugu lanian, pixkat langileak antolatzen, langileri tresnak ematen, beraien lan baldintza horien hobetzearen alde borrokatzeko. Orduan, orain nolabait ez, da momentua zerbait egiteko etorkizuna hobetu ahal izateko, ze bestela? Dudarik gabe, eta hor ikusi genuen, nik uste dut aurreko krisitikan ondorio batzuk atera genituela, ezta? Hor esan dugu, murrizketak, esan dugu nola baitan baldintzak okertu zirela batzuen irabaziak mantentzeko, segurazki errezetak antzekoak izango dira, oraindik hemendik aurrera, guk lan sindikatuan maila orokorragoan egin ditugu erako proposamenak, nola baita hemendik aurrerako bidean, hartu beharreko neurrien inguru. Orduan 2008tik hona lan baldintzak, ez? Eta adibidez langileen heriotzak handitu badira, orain neurri gehiago hartzen badira zentzu horretan kezkatzeko modukoa da. Dudarik gabe. Bide honek erakusten digulako esan deguna. Kontuak aterata, azken 10 urteetan, Nafarroan esan dezakegu 150 langile hil direla lan istripuan. Horrek esaten du gutxi gora bera, hilabetero langile bat hiltzen dela. Eta gero, Europako agentziak nolabait ere esaten du, lan istripu ziltzen den langile bakoitzeko, 35 ziltzen diala lan gaixotasunen ondorioz. Hauek ez dira aitortzen, ez da? Horrek esaten du, azkenean urtetan, 5.000 persona hilko zirela Nafarroan lan gaixotasunen ondorioz, ez? Hor dago amiantoaren gaia, hor dago amiantoaren biktimen aldarrikapena, funtsarena, momentuz mugimendurik ez dagoena. Orain zer egiten da, zen neurri hartzen dira, segurazki aurrerantzean eragingo dudarik ez. Eta orain etorkizunera begira baduzu zerbait antolatuta edo programatuta? Ez dakit, printzipioz esate dizut, guk lan istripuei dagokionez, badaukagu alako planteamendu amankomun bat gehiengo sindikalarekin, eta bide hortan jarraituko du lanean hori indartuz, eta alden neurrian antolakuntza eta pixkat lan zentruetako inguruko borroka bultzatzeko. Ez dakit, ja bukatzeko, zerbait gelditu izan zaigun aipatu gabe eta esan nahiko zenuken, edo mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken? Ez dakit, nik uste pixkat eman diogula, buelta gaiari, oroar, eta printzipioz ondo. Mila esker orduan, Andoni gurekin hitz egiteagatik, eta gongo gara beste batean. Eskerrik asko. Hurrengora arte. Eskerrik asko zueri, bai. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin.
Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernu. Beno, gaurko hau izan da guztia. Orain, Anita Parkerren eta Zu Topaturen bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker eta asteburu ona pasa.